Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Ama nahi baduzu mutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zortzi. Onak balin badire ez dire garesti, gaizto balin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Agure zahar batek gaur gure amari, mandatu egin dio behar nauelani. Gure amak errepostu nolaman badaki, etxean baduela agurerik aski. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Ei, kaixo arratsaldeon! Ikusten duzue, gaur gure geltokia zikin-zikina dago. Buf! Eta gainera besteak kanpora joan dira. Eta nik dena garbitu behar dut. Ara, baina gaurko saioak hasi behar du, ez da? Tira, garbitzea. Txo! Nahiko duk! Kontuz! Engai da guelta! Engai da guelta! Ba. Zer dau? Azkar! Ieba, arratsaldeon! Baina, zer da hau? Hau lana, txo, hau lana! Bai, gaietuk ikusten, haingeste dengora guruzgere egonda, odola gurure gotzen zaita, azeguruko ngina, tzo, azeguruko ngina. Ba, egia da, gure geltokia zikin-zikina dago. Jende asko hemendik pasatzen delako. Itxaron! Zer gertatzen da, akergat ikusi diat. Paper bat, gai, engai da guelta. Baina nun, engai da guelta. Txupizka bat, nun da, tira, bale. Zer gertatzen da, zaraiatzen nauk. Barkatu. Hasiko nez, engenez, horrerago, hemen, hasi. Tira. Torain zer gertatzen da, engai da guelta! Engai da guelta! Kontxo, ez dakit zer gertatzen ari den, benetan. Orain, zer gai tragatu zaidakinean. Ikus dezagun, kasualitatea atzo kernganente egin induan eta... hemen dago. Aztakillo! Barkatu baina, nahi gabe izan da. Begira! Txikle bat. Txikle bat? Bai. Ara, txirigitonera izango duk ziur. Ziur baiez.
Gota jok nire lagunari. Zure lagunari, gai, kasa jok. Ta non dago zure laguna? Atzean, atzean. Hemen dago. Asa jok. Txopizka bat, tira. Ireki. Ja. Txo, olikiago, ito egingo aiz. Ixo, geti zuen zikinkeriak nik jaso behar ditut. Ixo zu, kontxo, edo, mesedez, ez aserretu. Ostikadak enango diat, Ostikada gai, zehankarekin, Ixo, mesedez, ez aserretu, Gole. Atxiz, hola. Baina, zer da, Alergia. Alergia? Alergia? Hautxari. Etxo! Aizori gago gena dietxean! Gai, eta nor garbituko du hori? Bai egia da, nork garbituko du hori, Nork garbituko du hori? Deitu ire lenguzuari! Lenguzuari? Nor da zure lenguzua? Aspiragailua. Aspiragailua? Gai entxufatu eta gindutetan denak argitxo. Denak argi! Ba, egia da, azetxo joa eskentxa. Lanak enduko digute. Bai, eta gainera digestio txarra zaukate, gihotzerreak, gihotzerreak. Atxiz, hola, kutsat egingo gaitzuk. Ez ezan hori, gaixorik dago, gole. Eta gainera dena garbi utzi behar dugu, Gole, etxo! Zer, nagusi urduri zagok, Lanera. Eta gero rock and roll kontzertu gatera joango gaitzuk, Ez dakit, katarronekin joan. Gai, kantezak nerekin, aguanka guruga, aguanka gu. Aguanka guruga, aguanka gu. Tutti frutti. Ixo, ea, gerbitzera, gero arte. ¡Apa, lagunos! ¡Iepa, gazte! Zer modu, dena ondo? Aizu, ez alduzue bazkaldu. Dena ondo bai ala, ez? Horrela bai, aizu, bazkenean iritsi gara trikitroneko geltokira. Eta orain, atxeden aldi hartzeko parada eukiko dugu, ez da, Pepito? Bai, bideia luzea izan da, luzea eta gogorra. Bai, Felipek Asia urruneko lurralde misteriotsu batera eraman gaitu. Mongoliara, eta bertan gauza harrigarriak ikusi ahal izan ditugu. Bai, pertsonaia bitxiak ere ezagutu ditugu. Aizue, eta guetan, opari mordoa ekarri dugu, Opari mordoa? Bai, badakizu? Nik ez dakit ezer. Pepito, opariak erosteko esan izun? Mongolieraz esango zenidan. Nik ez bainuna dakori gulertu. Gozokiak, Pepito, gozokiak. Mongoliako esti gozokiari buruz ari naiz. Bai, gozokiak, bai. Eta? Karri dituzu? Bai, jakina. Atera itzazu ba? Hemen dago. Eta besteak? Non daude beste gozokiak, Pepito? Auskalo. Deskuiduan etzen ditun dena jango ez da? Pepito zekena, hortzagin guztiak eroriko zaizkizu. Gauza batean behintzat, arrazoi zenuen. Mongoliako gozokiak. Munduko gozokirik onenak dira! Xikira azken hau niretzat izango da. Kokobil honek ez dit piruleta eman nahi. Aizue, txirrimir eta txiribitonen laguntza behar dut. Lagunduko didazue denon artean. Behitzen, bai, jaba, 1, 2 eta 3. Txirri! Mirri! Txiribito! Nor deitu naho, argi eta garbi entzun dut nire izena, mirri! Aizu, txirri, mirri eta txiribiton esan dugu. Aizue, Pepitok, Mongoliatik ekarritako gozoki guztia janditu. Bat ezik eta azken hau ere errekisatu egin dit.
Pepito demonio, ez da hori egia izango. Bai. Nik erakutsiko dion tipo miserable honi, Erne mutilak! Goxoki gisa hau askatu egin behar dugu! Beno batea! Ipurdia txiki egin dautzi didazue, baina ez duzue gozoki hau usaindur egingo. A fastidiarse! Baina itzun duzu, Goxoki ere manta gainera nire esaldia esan a fastidiarse? Zizarea dakoa harrapatuko auturrengoan, eta korapillo parea ingo diote estarrian. Lase, txibiton, ara, gozokirik gabe, hortzetan txantxarra izateko arrisku gutxiago izango diagu. Eta gainera afaltzeko egundoko potajea prestatuko dugu. Ara, mirrita txiriton, hemen daukat errezeta! Ui, horixe, gora potajea! Egunaren izena ez dakit nola zan, baina seinalagarri partidu bat bazan, pelotan jokatzeko jartzungo plazan, nahi den nere orduko gertaera esan, hurrengoan beste bat eskarmenta dezan. Partidua jokatzez bukatu zanean, ostatura joan nintzan zuzenean, maiera jana ekartzen hasi ziranean, apaiz bat serbitzen zan aurrenean, sartu zan makina bataren barrenean. Sed liberanos nere ditxak guziak badute ajea, noski naiz jaungoikoak aztutzat lajea, goseak egin nuen hango biajea, kulpa zuen arentzat daukat korajea, apaiz batek jantzuen nere potajea. Sed liberanos zintzurrona zuela klaro seinaleak, eman zituen apaiz barbantzuz zaleak, dozenak atragatzen zituen aleak, maskatu ere gabe tripazain jaleak, alako aixa nola antxoa baleak. Sed liberanos pasatzen zituen igarta ezeak, ez iranaren dina zetozen klaseak, agertu orduko zeuzkan tripara paseak, kortesia gabeko txapela luzeak, arek nahikoak handan ni berriz goseak. Sed liberanos geroztik kostatuan sartu ordurako, kaldea egin gabe ez dendik faltako, egun hartan apaizik eadan harako, ez apaiz jaun guztiak igualak diralako, baizi batek beldurra sartu zidalako. Sed liberanos Azkari bilizizi bestela trena galduko guzu, bat. Hei, kaixo berriro. Ikusten duzue, Xixo, gaur zizi Gorbella mendira joango da. Ez da zizi, zozo, ta. Oso ondo, zizi, Ea, zue, baina badakizue, mendira joan baino lehen, prestatu behar duzue amaiketakoa. Ekarri duzu amaiketakoa, zu. Nola? Zu. Aizu, zizi zenbat aldiz esan behar dizut, ez dela zizi esaten. Nola esan behar da? Entzun jezu? Nola esan behar da? Hori da oso... Ez, errepikatu zu bakarri erekin. Esan,
Bai, bai, berriro, oso polita, oso polita, ea, ikasi duzu ez da? Ba, tira, eso, mendaukat, zerrenda, eta errepaso txiki bat emango diogu, amaiketakoari, hori da, amaiketakoa, lehen da bitzi, janaria, sardina otartekoa. Oso onak dira sardinak, ze vitamina asko dituztelako. Hau da, hemen dauka sardina, hemen dauka otarteko sardin. Baina, zizi. Baina, zer da hau? Sardina otartekoa. Sardina otartekoa? Eta hogia, nun dago hogia? Janduzula? Ba, tira, baka joa edo ze izango da. Tira, jarraituko dugu. Abai, egarria kentzeko urez betetako kantinplora. Ekarri duzu? Ea, kantinplora oso importante da. Oso importante. Kantinplora. Zizi. Baina, ze kantinplora da hori? Kantinplora. Aizu, zizaio ez da kantinplora, ba, utzi metzedez, ba. Eta... Ei. Eta makilla. Ekarri duzu makilla. Non dago makilla ez dut ikusten. Hemen poltsan, makilla oso importantea da, Ea non dago makilla, hemen dago makilla. Ze. Zizi. Baina, ze makilla da hori? Kontxoma, ze makilla? Ei, norena da hau? Tau Baskoniarena da. Tau Baskoniarena? Eta zertarako da ba? Golfean jolasteko. Golfean jolasteko, zizi, mesedez. Tau Baskoniekoek ez dute golfean jolasten saskibaloian baizik. Ea, entzun ondo. Gaur, gero. Ding-dang-dong. Gorbeiarako trena irtetzear dago. Gorbeiarako trena badoa. Guazen. Esan agur, eta guazen, entrenatuko dugu. Guazen. Azkar. Zer? Botilla. Gero postak bidaliko bizkizut. Agur, gero arte. Agur. Guazen, trena. Iritsi da! Aizue, irrikitan gaude gaurko lehiaketa ikusteko. Baina ezertan hasi baino lehen, lehiakideak ezagutuko ditugu. Ia, lehenengo finalerdian zein dugu, izena bizenak? Aitor Agirre. Aitor Agirre, aizu, Aitor. Zu nagusi zarenean ze izan nahi duzu? Karpinteroa. Karpinteroa edo arotza, ez da? Eta karpintero edo arotza izan da, ze egingo zenuke adibidez? Ba, etxe bat. Etxe bat? Ara, ez du, etxe egiten duzunean, nahi dezunean, gonbida gaitzakezu, Eta, finalista izateko bigarren hautagaia zein dugu? Iban Martinez. Eta zu nagusi zarenean, ze izan nahi duzu? Astronauta. Astronauta? Ara, eta nora joateko adibidez? Jupiter, Marte eta Bietara eta galaxia guztiak ezagutzeko. Hori bide berexia, benetan, Ezagutu ditzagun bigarren finalerdian partatuko duten ikazkin polita hauek, nortzara? Jasmin Estebanet. Gozenago? Jasmin Estebanet. Oso ondo, Jasmin, eta zein da gogokoen duzun jostaketa? Harrapaketara jolastea. Harrapaketara, ederki, norekin jokatzen duzu harrapaketan? Klaseko lagunekin. Klaseko lagunekin, ederki, eta nor dugu alde honetan? Jerai Gomez. Jerai Gomez. Ez du, Jerai, zer izan nahi duzu heldua zarenean? Asmatzailea. Asmatzailea, ara, eta asmatuko altzenuke Felipe aita denean zenbat trentxo izango dituen? 100. 100 trentxo, ara, etorkizun oparoa, izue, zer ondo. Ondo da, banenok elkar ezagutzen dugunez, zer iruditzen zaizue Feliperi hotxe egiten badiogu. Ondo? Bai, hori da. Orduan, nik txilibitua joko dut Felipe agertuko da eta zuek txalo egin, ados? Bai, venga, 1, 2, eta... Socorro! Hene bada, txilibitua galdu dut, Mari Carmen! Ez, Kokolixo, ez, neuk kendu dizut. Oso gekin hain miserablea eta hain xurra izan zarenez. Felipe gaur nik manejatuko dut. Baina zuk ez dakizuteren agiratzen? Istripo izango dugu. Ixo! Ia ba, lehenengo finalerdiarekin hasiko gara.
Lehenago gure lekuak hartuko ditugu, hemen jarriko gara txukun, eta Aitorren txandara. Bai, Aitor, animo prest zaude, ezta? Ba, animo nahi duzunean. Aupa, Aitor, epa! Animo, Aitor, bat! Bi! Hori da, lekutikan oso ongi. 3, bai! Lau! Animo, Aitor, ondo zabiltzata! 5! Ui! Tira, ondo! Aitor, honea torri! Tira, Aitorrek 5 hartu ditu eta orain Ibanen txanda da, beraz, Iban, nahi duzunean, animo! Aupa, Iban! Ui! Ia, inda pixka bai, apin! Bat! Hola bai! Bi! Ai! Iru! Goitikan bai! Lau! Hoxe baiet! Ui! Animo, Iban! 5! Oso ongi bai! 6! Ui, oso ongi bai! Ba, ikusi duzue, Ibanek 6 hartu ditu, eta zuek bankuan esertzen zareten bitartean guk bigarren finalerdiari ekingo diogu. Aupa, Jasmin, jera, izorte hon. Beraz, jarri hemen, eta Jasminen txanda da, bai? Jasmin, hartu lekua, eta nahi duzu nuen, emango! Venga, Jasmin, epa! Ui, indar pixka gaitxo egin ningu. Apa, Jasmin! Emango! Opa! Bat, oen bai! Ui! Hau da, indarran eska! Animo, Jasmin, ia punteria hori! Ui! Bi! Oso egin, Jasmin, etorri honera! Tira bai, Jasminek 2 hartu ditu eta orain Jerairen txanda da, beraz. Jerai, hartu zure lekua eta ia animoso, Venga, Jerai! Bat, bai! Bi! Hiru, hau da, martxa motel! Lau! Bost, agarri! Ui! Ui! 6, bai! 7! 8! Aupa, Jerai! Oso ongi, Jerai! Tira, Jeraiek erakutsi digu bere punteria 8 sartu ditu, earkin du, eta orain, danak aurrera joango gara. Bazen! Eta jakin dezagun ba, nola geratu den finalerdia. Ia, ba, lehenengo finalerdia adibidez, Aitorrek 5 sartu ditu eta Ibanek 6, beraz, Aitorrentzako, kamiseta dotorea, etxera emango du, txalo handia beretzako, eta gure lehenengo finalista, Iban dugu, zorionak, Iban! Oso ongi! Aizu eta ikusi duzue, bigarren finalerdian, gure Jasminek kamiseta eramango du etxera, eta gure txalo handi bat! Ba, bigarren finalerdiko txapelduna hemen dugulako Jerai, 8 ikaskusketan egin aizue! Aupa, motel! Tira lagunok, badaki guztein egongo dan finalean, eta gu ikas gehiagoren bilagoaz, Gero arte! Txilibituaren bila! Bazen! Ze iruditzen, goixoak, Hau editu gaue pastel dotoreak, txirri! Ixugarri. Segin urteak aldira? Ez ba, ez da nire urte betetzea. Ez, txiriton, ez duk bat bera ere oraindik probatuko. Belas. Basekiat, Amona Martxelonek prestatu ikik. Ez da Amona Martxelonen kontua, ez. Ez, txiribiton, ez, oraindik ez duk bat ere hartuko. Entzun ondo. Maitaneria egindu diot, dozena erdi bat pasteltxo ekarriko nizkiola orain, eta hemen daude. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6! Opera, txera gaitu kokoloak,
Basakiago, Dozena erdia pastel, 6 pastel dituk, eta dozena osoa... 17. 16. Tira, abegira. Ez daukat nik orain zue bezalako biko kolori matematika klaseak ematen hasteko denborarik, Beraz, orain, hau dena ondo biltzeko plaper baten bila joan berra daukat. Baina ez inolaz ere hauek ukitu, ulertzen? Jan lasai. Eta zuek mesedez ez utzi hauei pastelik jaten. Konfrome? Joan. Gero arte. Kontrolpean izango diago. Txibiton, nik dozena erdi pastel honi zerbait harraro ikusten zibat. Ikusten, esaten. 6? Nola kontatu ditukik 6 hemen. 8 zaudek? 8 eta 6, baina, lasai, mirrik dena pentsatzen du. Nahikoa duk pastel banaiatea, eta horra segiatuko dituk, 6 pastel, justu guztu, Alare, orainik ere, zerbait arraro bait nabaitzen diot erretilu honi, Ez, begiratu ondo mesedez, begiratu ondo. Arrazoi dauka txirbitonek, deskonpentsatuta dago, desorekatuta. Baina, hori belatxo konponduko diagu. Pasteltxo ban hartu, eta orekatuko diagu, Ai, txirbiton. Ederra indiagu. Mira, entzein den. 2 pastel bakarrik utzi. Pastelak bere bakardadean. 2 pastel triste. Txerrik ikusten badu, asartu ingo du gurekin 2 pastel bakar. Hemen dago paperak. Non daude nire pastelak? Lasan, hemen daude. Aizu, deskuiduan etzen dituzten ba nire pastela jango, ez da? Apurtxo bat probatu diago bezaik ez. Nazkagarriarenak, baina, eta orain nik zer eskeniko diot, maitaneri. Zer, esan, zer! Lehen jaun hartzeko oroigarria agian? Ixo! Ordu honetan Gasteizko gozo denda guztiak itxita daude. Ordu nini ze arraio egingo dut orduan nik orain. Natxa, itxebi, pentsatuko diagu zerbait. Mira, orain goz disimulatzeko kantutxo bat egin genizaki. Zilbitzen. Altza Pelipe? Altza Pelipe ez da pentsatu ere. Altza Pelipe ez ba orduan altza porru. Altzaporro. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua.
laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Finala, laudo! Finala! Aizuen, Felipe asetzeko aina ikatz bildu dugu. Baina, orain, ezertan hasi baino lehenago, gure finalista zeintzu diren gogoratuko dugu. Ia da, lehenengo finalista, Iban Martinez dugu. Ikaragarri gustatzen zaio trikitraka trikitron ikustea. Bera nagusi danean astronauta izan nahi du. Eta izue, norbait agurtu nahi du, baino lotxa ematen diola esan dit, beraz nik esango dut. Bere osaba Antonio, agurtuta geratzen da. Oso ondo. Txalo, txalo. Eta nor dugu bigarren finalista? Ballerai Gomez Velasco etorkizun asmatzailea izue. Baina oso gusto gomendu baita ere intsektuak hartzea eta ea ondo esaten dudan ama, izeba, arrebak eta lengusu agurtu nahi ditu. Beraz, txalo handi bat gure finalistentzako. Eta tira. Nahikoa berriketa egin dugunez, zer diozu nagusi? Pelipiri gehitzeko kapaz izango zara, ala nik jarri beharko dut horra hoa zabalik. Elizateke ideia txarra izango ahotzar horretara botatzera, baina lasai, Feliperekin moldatzen gara eta. Ia, finalarekin hasiko gara, eta Ibanekin. Bai, Iban, prest zaude? Ba, hartu lekua eta ia animoso eman, gogo! Haupa moten! Bat! Bi! Iru! Lau, oida, martxa Iban, ongi! Bost, zeharki zabintza! Sei, bai! Zazpi, oida punteria, Iban! Zortzi! Bederatzi! Oso ongi! Aizu, ikusi duzu, Ibane punteria fina daukala. Berak bederatzi sartu ditu eta orain Jeraien txanda da. Ikus dezagun ba, Jerai zer egiten duen. Jerai, hor daukazu zure lekua eta ia nahi duzunean. Bat! Bi! Ui, animo Jerai! Iru! Lau! Bai! Bost! Sei! Aupa Jerai! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Jesu! Jerai, etorri honera! Ara, begira, zer gertatu zen. Berdinketa daukagu biek bederatzi sartu dituzte, beraz, zeinek irabaziko du? Gorria Laurdin! Juhu! Jerai! Urdina! Batzen denak aurrera! Batzen
goazen azkar! Ia bat, zer gertatudan ikusiko dugu. Biek bederatzi sartu dituzte, berdinketa duki dugu, baina urdinak irabazi du, beraz, Gerairentzat izango da gaur bizikleta, ikus ezagun ba? Ara! Bizikleta datorrean dutagoen! Toma! Gerai, azte txirrin daramango duzu model. Eta bigarren postua lortu duenarentzat motxila dotorea, txaloak beretzako baita ere ongi egin duta, Hori da, Eta lorpen makala. beretzen. Aizue, baia denok kolten gaude, beraien oparia dazkate, eta nik txiribitua, beraz, gero arte. Goazen txiribituaren bila, azkar, txiribitua nahi dut, txiribitua. Demontre, sari ederrak eskuratu dituzte ikazkinek, Jakin izan banu, nik ere parte hartuko nuken, ez dakit, Maitaneri opari polit bat egin alizateko, baina... Txirrizpio! Ai, begira, txirri. Gure arteko oizko bake giroa berreskuratzera gatosik. Bai, lehenago gaizki portatu gaituk irekin, baina lasai, dita batean konponduko diagu. Txiriton? Ara? Erakutsei mundu guztiari. Mirri handiak eta txiribiton potoloak iretzat esklusiban eta zuzenean prestatutako pastelak. Zuek prestatutako pastelak niretzat egin dituzue? Bai! Hau, pagotxa, hau horea, Mirri eta txiribiton. Bai. Benetan, kontxo lagun honak zerate. Bai, oso onak, oso. Niretzat. Txiribiton, baina zerekin egin dituzuen pastel hauek hortzak buskatu dizkirazu eta zementuarekin edo zerrekin egin dituzue. Agien labean... Koskorra baina gogorragoa dira. Labean denbora egin goituen baina, txirri, mesedez, zinporta duk agin bat gutxiago edo gehiago izatea, janitzak. Baina zen nahi duk, ni hortzigabeko agure bat bihurtzea, ala, meserez, Mirri. Ez dut nahi, eta eramaitzak emendik harrikoskorro jes segituen ez dizkiet ikusi nahi ere. Bota zabortegira, txiribiton! Ikusten? Belaz? Zuek egindako... Geunok egindakoak. Ideia bat eman didazue, Mirri. Bai? Nik ere badut abilezia, bizkotxoak, pastelak, onelakoak prestatzen, ezta? Eta hori egingo dut, nik prestatuko dizkiot Maitaneri agindu dizkiodan pasteltxo zorioneko hiek. Horixe. Ni pentsar, nik egingo ditiat oso gozoak txokolatea, marrubia eta porru patatan ez duta. Ez, Mirri, nik egingo zizkiot. Nik. Ez, nik. Ezetz, nik egingo diola? Nik, Mirri. Ezetz, nik. Begira, gauza bat egingo dugu. Norberak egingo ditu bere pasteltxoak, eta gero, Maitanek aukeratuko du zeintzu dira honenak, eta kitxo. Argi gustatzen zeida, gozo gintza, lehiak eta egingo du. Eta nori izango da irabaz, Irabazle absolutua, Mirri, haixe! Hori ikusteko zegok, txikito. Bazen!
ding-dan-don, patxin eta potxin, trenera mesedez. Patxin eta potxin, trenera, ding-dan-don, ding-dan-don. Ahaha! Ahahaha! Zoragarria! Orain bai, orain Maitanek behatzak zupatuko ditu! Inoiz dastatu duen tartarik eder eta gozoena. Baina, azken detailetxoa bakarri falta zaio. Epe! Gingatxoa. Hori da, gingatxo berdea, erdian, detailetxoa. Orain bai. Maitaneren bilano orain. Maitane! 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 Nontzera Maitane! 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 Ez tekin non sartu da. Zuek ikusi alduzue Maitane? Ez? Aizu, ez dakit Maitane den ala ez, baina hemen norbait ibili da. Ez nieten zuek ibiliko? Zeu ez zinen ibiliko? Tira. Txorakeri bat besterik ez da. Beste bat hartuko dut. Beste gingatxo bat jarriko dut erdian. Txok, hori da. Beste alde honetan ibiliko da Maitane. Maitane! Maitane! Zatoz Maitane! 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 Nontzera Maitane? Ez dakit non da bilen. Baina... Aizue! Geltokion eta mamuak da biltzala zer, Edo xaguak benipein. Nik ezagutzen ditudan bi xagutxo da biltza hemen? Badakiz ere egingo diedan. Gingatxo bat jarriko diegu ez da, baina hemen jarri aurretik labean bero jarriko dugu. Gingatxoa. Hortxe gingatxoa. Eta labea topean jarriko dugu. Beroa. Gorria da hoizbe. Disimulatu, izkutatuko naiz. Maitane, disimulatu. Maitane! Alto, nik lehen hau ikusi jateta. Mesedez, tira, alatxe dingo dugun. Nik daiztatu ingo diat, eta gero, hiri utziko diat ondo murtzikatzeko. Konprome? Tira. Itxia, oak botellak. Kokodrilo gozetuak dirudiztuen laxe. Tira. Zer, mirrita txiribiton? Dastatu nahi alduzuen nire tarta ederra? Gerikako, jasatu nio. Bai, Ba begira, asetuak zaudeten ez orduan, joango naiz Maitaneri eskaintzera, Gauza bat. Ez inolaz ere tarta ukitu, ze ukitzen edo jaten baduzue, ipurdiak berotuko dizkizuet, Gero. Maitane! Txibiton, entzun alduk txibitxe esan duen, Ojo, Txintxo ibili behar diago,
txintxo, Txiribiton! Anabasa galante egin duk, jopelas, desastre! Nik ez teat ukitu, nik ukitu aldet. Ez. Ukitzekotan atzamar txikiaz, Eta atzamar txikiaz ezin daiteke zer txarrik egin, Maitane, prest altzaude zure bizitza osoan ikusi duzun tartarik gozo eta ederren adastatzeko? Irrikitan nago etxerri. Aizu, zure eskuekin eginikoa balin bada, ez du parekorik izango. Ikusiko duzu da, begira. Zabaldu begiek nik esaterakoan, Ea. 1, 2 eta 3! Zer iruditzen? Ez dira zuzin etxeko txirri, baino... Batean gozerik gabe geratu naiz. Baitane, hau ez da nik egin dudana, Nirea askozaz ere txukunagoa zen, baina bi hauek zapuztu egin dute! Begira lasai, txirri, oraindikan gara izaudeta beste bat egiteko. Aizu, eta txokolatezkoa balin bada, hobe. Mirri Txiribiton, lotxagarri utzi nauzuen Maitaneren aurrean eta zuen errua izan da! Ez, eta ez. Orain esango dizuenik egia. Pepito izan da. Pepito, Ona esaldu duk, Felipe gure etrena gozeak amorratzen zegoela, eta ikatzi zuela, eta orduan tartan askarri ikusik eta esan dik, agian gustatuko zaiok, eta zapuztu egin dik. Tira, Mirri, Txiribiton, begira. Maitanek txokolatezko tarta nahi duela, pentsatu, esan dit, beraz, hau zabortegira eramango dut eta txokolatezko berri bat egiteko osa gehien bila joango naiz, hori da. Nazkagarriak. Buenas. Txirriko itxadua, Larrituta dabil, Ez da gure kulpa izan, baina pena pixka bat ematen dit, Zer ingo dut, lagunduko diogu txirriri tarta berri bat osatzen? Bai. Ergi. Jakin dezazuen, Mirri nolako, artista sukaldean, lagunduko diogu. Txiribiton, bizkor, gingak ekarri. Bizkor, txiribiton. Txiribiton bai ala ez, Ea, txiribiton, nolako mondongoak, nolako gingak egin dituen Tiburtzio gure astoak. Adarki, baserriko txokolate naturala. Adarki, ikusiko duzue, ea ze behar dugun, tarta soragarria egiteko. Ea, Txiribiton, adarki, basea hemen daukagu, prest, orain, legamia, alegia, gure tartak behar duen masa eta volumena emateko, Hoize, soragarria izango da. Labolio. Fundamentuzko legamia. Txiribiton. Eta orain, sorpresa. Zer egingo dut, errezeta berezia, Berasategik maisuak erakutsitakoa. Zintzan Berasategi, ez, Babolio, Martin Berasategi. Zintzan, zango da. Ja. Zer egin behar da, lehen da bizi, arroz batzuk. A ver. Mira. Ja.
Hoxe, txibitonek erki daki. Gero, irin pixka bat ere bai. Arki, atzen da. Azukria. Arki. Bai. Bota jo txokolatea. Arki. Gain pixka bat. Aizue. Hau katogerik gehaten ari da, Eta orain, bai, gehiago. Ginga, gure ginga, txildon. Asta gorotzak. Eta, aizue, azkenean, ukitu magikoa. Maizoaren hauts magikoak. Muki txiki batzuk. Arki zakau, Aizue, nola geratu da? Kategorian, Txildon, tarta klaustrofobikoa prestatu diago. Aha, eta orain, xaradi oskailuan, bizkor batean. Izugarri. Txirri dituko diote, txirri, adiskide kutxun hori, txirri. Zer da, txirri? Gazteizko gozo denda guztiak itxita zeudek. Eta inguruko etxetan ere eskean ibili nauk eta ez dira txokolatea apur bat zikira lortu. Txirri, lasai. Oa, oskailura, xabalduzak eta esusteko ederra hartuko du. Oskailuan. Ire adiskidek prestatua. Ai, nik behar dudan txokolatezko tarta aurkitu dut! Pizka bat apurtxo bat estropeatu dezauke, labean sartu beharko du. Berehala, Mirri! Labean berehala! Zein edertasuna, Mirri! Labe erdia jarriko dugu, Horixe, goixo egin David. Zein ederki, pozin egon, Mirri eta Txiriton. Orain bai! Gure maitanek lortuko du bai! Zoragarria, gure maitanek merezi duen tarta! Maitane! Zatoz! Begira, maitane! Zuk merezi duzun moduko tarta! Sabela gozamenez lehertzeko adinakoa! Hori, batez ere lehertzeko modukoa! Zaina bintzat paregabea dauka, Aizue, ordu hauetan edozein gauza jango nuke, Tira ba! Askari ordua iritsi da, laguno! Eman! Zoragarria! Aizue! Kontxo, kokoteraino naukazue, sustu galanta eman didazue. Baina... Hor konpon, txirri, inoiz ezagutu dudan sukaldaririk traketxena zara. Mirri eta Txiribiton, leherketa hauek benetan oso arriskutsuak izaten dira, baina ez dira berriro ere inoiz gertatuko ez. Nik horretarako irtenbidea berela jarriko dut eta. Ai, ama! Bukatu da katxondeoa! Zer, ez duzue ezer nabaritzen? Txilibitua! Txilibitua berreskuratu dut. Orain dela gutxi, Maripili, aztolatu irten da hemendik. Nik bere despiste aprobetxatu eta txiflo magikoa berreskuratu dut. Ondo egin dut ezta? Nola zen? Bai.
pixka bat erdoiltuta dago, baina probatu egin beharko dut agian. Ze arraio, behin Felipe txistu entzun da, martxan jarriko da. Eta behin martxan jarrita, alaitasuna eta umore ona izango dira nagusi Euskal Herriko tren geltoki guztietan! Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa, hobeda olioa. Txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa, hobeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la lai lai. Lai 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 la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 lai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.